Unibertsitatera sartzeko ebaluazio probarekin gabiltza, laugarren blokearekin korronte alternoko zirkuituak. Eta kasu honetan, hiru osagai pasiboak serien ditugu: errestentzia, bobina eta kondentsadoreak. Datuak hauek dira. Errestentziaren balioa 50 ohmio, bobinaren balioa 50 miliherrio, 50 herrio, eta kondentsadorearen kapazitatea 100 mikrofaradio edo 1 × 10⁻⁶ faradio. Tentsioa 250 voltio eta frekuentzia 250 hertzio. Lehenik eta behin galdetzen digute inpedantzia baliokidea. Horretarako, kalkulatuko dugu erreaktantzia induktiboa, bi bider pi bider frekuentzia bider autoinduktantzia, eta emaitza ateratzen da 15,71 ohmi. Eta bestalde batetik erreaktantzia kapazitiboa. Bat zati, bi bider pi bider frekuentzia bider kondentsadorearen kapazitatea, 1 × 10⁻⁶. Kondentsadorearen edo erreaktantzia kapazitiboa handiagoa denez, kasu honetan triangulua beherutz ateratzen da. Irudikatzen baldin badugu, hemen daukagu errestentzia, hemen daukagu XL ken XT, eta honen emaitza negatiboa, eta esan nahi du ordenadetan, vertikalean, joan behar garela beko aldera. Eta hau da phi angilua. Kalkula ezagun inpedantziaren alde batetik modulua, distantzia hau, hemendik onarteko distantzia, eta beste alde batetik phi angilua. Horretarako egin behar duguna da, errokarratu errestentziaren balioa, gehi XL ken XT-ren balioa berbi. Kasu honetan zeinua negatibo izaten du, ez du eraginik emaitzan, baina angiluan bai, XL ken XT minus 16,2, zati 50, angilu gelditzen da negatiboa. Lehenengo atala egin da. Bigarren atalea joaten baldin bagara, eskatzen digute korrontea. Korrontea kalkulatzeko hartzen dugu lehen aipatutako angilu hori, inpedantziak eta tentsioak angilu bera izango dute, tentsioaren datua 250 datua da, eta inpedantzia kalkulatu behar digu. Ateratzen da korrontea 4,28 eta angelua 0 gradu. Tentsioak errestentzian, modulua izango litzateke I bider R, 4,28 bider 250. Bobinan dagoen tentsioa I bider erreaktantzia induktiboa, kalkulatzen dugu, kondentsadorean dagoen tentsioa I bider erreaktantzia kapazitiboa, hori da, eta totala hau izango litzateke 250 ia datua da. Zer egin behar dugu? Balde batetik, vektoreak kalkulatzeko triangeluak ipiniko ditugu. Hemen izango dugu VR, eta gero hemen daukagu vertikalean VL ken VC. Ematen du negatiboa, eta negatiboa ematen duenez, berotz joan behar gara. Kasu honetan, 78,01 ken 129,1 negatiboa ematen du, orduan berutz ipini du. Ez dago zergatik ipini modulu hau negatiboan. Negatiboa dela adierazten du minus 80 angelu honek. Vale, eta hau izango litzateke tentsio totala. Angelua, hiru triangeloetan, phi. Vale, potentzi dagokionez, daukagu alde batetik modulua, I bider VR, potentzia aktiboa, erreaktantzia erreaktiboa, I bider VC ken VL, vale, eta itxurazko potentzia I bider VT. Nola gelditzen dira vektoreak? Vektoreak egiteko berriro irudikatzen dugu triangulua, potentzia aktiboa hemen izango genuke, hemen izango genuke potentzia erreaktiboa, minus 80 graduko angeluarekin, kondentsadorearen tentsioa handiago delako bobinaren tentsioa baino, eta hemen izango genuke itxurazko potentzia. Eta hemen ere kasu honetan, angelua phi izango da. Irudikatzen baldin badugu, gure zirkuitu hau, konturatzen gara, abzizetan edo horizontala izango dugula errestentzia, korrontea eta potentzia aktiboa. Vertikalean edo ordenadetan izango dugu, kasu honetan, kondentsadorearen erreaktantzia kapazitiboa handiagoa denez, bobinaren erreaktantzia baino, vertikalean eta berutz, izango dugu XL ken XT, horretik negatiboa ematen du, VL ken VC, negatiboa ematen du, eta Q izango dugu hemen.
Eta phi angelu negatiboarekin izango dugu impedantzia baliokidea, tentsioa eta itxurazko potentzia. Zirkuito hau, RC zirkuitoren baliokidea da, zeren erreaktantzia kapazitiboa handiago da erreaktantzia induktibaino.